Landu nahi nuen munduan, Europan eta gure herrian eta toki guztietan gertatzen den joera oso nabarmena dela gizartean arrakala geroz eta handiagoa dagoela aberatsenen eta pobreenen artean, ez? Geroz eta aberats gehiago daude, aberatsago, geroz eta aberatsago, eta geroz eta pobrea gehiago daude, geroz eta pobreago, ez? Eta orduan fenomeno hori nire ustez anekdota batekin nire ustez nahiko ondo islatzen zen, hau da Amancio Ortegarena, ez? Amancio Ortegak segurazki, nik ez dakit, baina ustez eta legez eta hobeto esan da, zuzen bidez ordaindu edo eman beharko zuena, baina askoz ere gutxiago ematen duela, edukiko duelako sekulako asesore mordoa, zergaz libratzeko. Eta orain eskaini zigun opari hori 3 milioi euroko, eta karo hori jende askorentzat engainatzea lortu zuen. Jende asko, ze eskuzabala, ez? Inork eskatu gabe. Anekdota hori nik erabili nahi nuen anekdotari, baina ez nekien nola. Eta orduan bilatu nuen egoera bat, ez? Egoera hau, antzezlanean planteatzen den egoera hau. Irakasle progre bat, ezkerrekoa, zaharra, oso nabarmen posizionatu dana donazio horien kontra, iruzur bat dela, trileroaren truko bat delako, baina batean patua oso aldrebesa da eta gaixotu egiten da eta horrelako makina batekin tratatzeko aukera ematen zaio, eta orduan hortik dilema, ez? Zer egingo duen, eta gainera gizarteak eskatzen dio erantzun bat. Patxoren deia jaso nuenetik, testua bialdu zidan, irakurri nuen, gustatu zitzaidan, eta orduan erabaki genduen, noizko ingo genduen, eta gauza guzti hauek. Baina hasieratik egia esan, pertsonaiak nik uste dut oso ondo landu genituela, tekstuan finkatuz edo tekstuan apoiatuz, eta batez ere thriller hortan, eta ze gertatzen den, eta pertsonaiak nondi pasatzen diren oso momentu desberdinak bizi dituzte. Ze lehenengo bat tranpetan dabil, gero ematen du benetan ari dela, baina oraindik beste sorpresa txiki bat dauka, eta orduan Mikelen pertsonaiak horri da nahi aurre egin behar dio, eta ez daki nun bukatuko da nau, noaino iritsiko garen. Thrillerra oso teatrala delako. Sorpresaz beteriko gauza bat detelako, zentzu horretan da thriller bat. Eta sorpresa, eta nahiz eta gela bakarrean eta bi aktoreen artean bakarrik gertatu eta horrela, gauza asko gertatzen dira. Giro asko, ezuste asko gertatzen dira. Eta investigazio bat dago hor edo apur bat, publikoak ez du jakingo nola bukatuko duen hori ikusiko duelako. Hasieran sartuko da lasai, ematen du komediatxo bat dela, ez dakiz zer, ulertzen dute egoera, baina gero ikusiko du zel ezusteak dauden eta publikoak ez du jakingo nola bukatuko den kontua, ez? Eta gero urgentziare oso importantia da ikuskizunean, personai printzipalak urgentzia badaukalako, ze bideollamada baten zai dago nun esan behar duen ze erabaki hartu duen, eta erabaki aldatzen junda segun eta etorri zaion bizilagun hori nundi di joan. Nahi dudalako eta argi daukadalako antzerkian jendeak ondo pasatu behar du, divertitu, baina ez divertitu zentzu ustez fribolan, divertitzea da aspertzearen kontrakoa. Nahiz eta gela bakarrean eta bi aktoreen artean bakarrik gertatu eta horrela, gauza asko gertatzen dira. Giro asko, ezuste asko gertatzen dira. Gizarteak jakin nahi du, oso ezaguna da, personaje publikoa da, jendeak nahi du eger. Orain zer egin duzu? Onartuko duzu, edo zure ideiekiko leiala izango zaren, ez?